Nadet Agirre, zoriona. Eskerrik asko. Bueno, has estropada, Brankaz ondo, aldea ondituz, baina poparian azkenean fiskal sufrituz, ez? Ba, egia da, kanpoak oso guztu jungala arraunen. Eta gero ziaboga eta gero, bueno, beroketan zentzazio hona genitu, baina jo hemen egia da ez teula asmatu eta arraunkeratik anatera gea, baina, bueno, hortxe iztu gor jungea eta azkenen ustez irabazi dugu, ez da, tanda. Vale. Ez que guztu ginean da, eta bueno, ondo, oso guztua. Bueno, hirugarren kontzako bandera, ez dakit eskaintzarik daukasun edo mezurik? Bueno, mesua gehien bat, taldeko neskai, bueno, kanpon geritu nahi, Rafa eta Patxi, nik uste aurten demoradilla zigen unen, bueno, jende berriak inbiatu ginala, eta lan eta ordu asko pasa berri izan ditugu uretan, gure blokia egiten, eta gila da oso ondo moldatu behala, pila bat ikasi deu, talde bezala pila bat hasi geha, eta nik uste etorkizunare hemen daola. Bueno, nik uste dut ja Ciudad San Sebastianara joteko unea daukazuela, bandera astintzera, zorionak Nadet eta eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko.